Grabatzen ari garen unean 5:19 minutu diren honetan, atzo Antiguako pilotalekuan Olaetxeak eta Azpirozek Amiano eta Apezetxearen aurka jokatu zuten partidaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu Antiguako pilota txapelketako bigarren eguna izan zela eta hauek nagusien partida jokatu zuten. Garaipena Olaetxea eta Azpirozentzat izan zen 22 eta 13ko emaitzarekin. Gogoratu behar da gainera Olaetxea muruaren ordez azaldu zela Antiguon eta gainera garaipena eskuratu zuten. Beraz, dena biribil atera zen bikote gorriarentzat, naiz eta Josu Olaetxea ordezko gisa joan zen. Egia esan, partida hasieratik nagusi izan ziren, behar bada lehendabiziko tantoetan Amianok asko behartu zuen Azpiroz, baina Azpirozek erakutsi zuen gaia ikeragarria duela bai defenditzeko, bai emateko. Hor favorito ziren behar bada Amiano eta Apezetxea favorito xeago edo, baina Olaetxeak eta Azpirozek partida biribila egin zuten hasieratik bukaerara. Apezetxea normalean atzelari segurua izan ohi da eta atzo ere nahikoa segurtasun erakutsi zuen, baina esan beharra dago orokorrean Olaetxeak eta Azpirozekia partida biribila egin zutela. Olaetxeak hasieratik bukaerara oso kontzentratuta jokatu zuen, Amian hori nahiko erraz, irabazi zion ja partidaren fase batetikan aurrera aurreko kuadro horietan, eta behar bada urdinen hasierako leherketa horri edo Amianok partidari sartu zion erritmo horri, bikain erantzun zion Azpirozek eta benetan partida biribila jokatu zuten Olaetxeak eta Azpirozek eta merezitako garaipena. Horrez gain, partidaren ondarrean edo Olaetxea luzimentu handiagoa erakutsi zuela ere esan daiteke, eta Amiano sartzen bazen ere ja pixkanaka desesperatzen joan zen. Gorriek esan bezala defentsa ikeragarria erakutsi zuten eta gainera erasoan bikain aritu ziren, eta hor pilota batzuk ere galdu zituen Irungo pilotariak, eta kontua kontu merezitako garaipena eskuratu zuten. Lehendabizikoa Olaetxeak eta Azpirozek, murua Azpiroz da, gogoratuko dugu bikote titularra, eta Olaetxeak eta Azpirozek, eta Amianok eta Apezetxeak urrengo partidarako itxaron beharko dute lehendabiziko garaipen hori eskuratzeko. Hauxe izan da beraz partida honen inguruan esan behar genuena. Urrengoan gehiago izango duzue Kirolunea kanal honetan. Bitartean on izan, agur!